Danele Sarriuartek Asata Sakurren autobiografia bat liburua euskaratu du Katakrak argitaletxearen eskutik. Ameriketako Estatu Batuetan nagusi zen arrazismoaren aurka beste asko bezala altxatu zen emakumea da Sakur. Pantera beltzak eta beltzen askapenerako mugimenduko kidea izan zen. Liburu honetan Asata Shakur izan zela militante, dala militante bat arrazakeriaren kontrakoa eta beste gauza askoren aldekoa. Beste pantera beltzetan ibili zen, baina beltzen askapen mugimenduan oro har ibilitakoa. Eta atxilotu zuten eta azken 35 urteetan bizi izan da Kuban erbesteratu politiko bezala. Eta, liburu hau testigantza bezala uste dugu oso baliotsua dela, garai oso baten kontakizuna dagoelako bertan, bera ere Asata Shakur, emakume, ez dakit, paregabea behintzat bere liburua irakurrita ala dirudi. Eta aukeratu genuen horregatik, egia esan argitaletxeak aukeratu zuen, baina ni pozik hau itzultzen. Pixka eta aurkezpenean esan dugun bezala, berak kontatzen du bere atxilotua izan zen unean hasten da liburua, eta berak kontatzen du pixka bat justizia sistemarekin zer, eta zigor sistemarekin eta kartzela sistemarekin zer harreman izan duen, da nola bizi izan duen hori guztia, bere epaiketak agertzen dira, bere baldintzak kartzelan eta beste, burkidekin dauzkan harremanak. Eta gero baita ere bere bizitza kontatzen du horraino eraman duen gertaeren segida, ez? Eta bera 57an jaio zen, orduan kontatzen du 50, 60ko hamarkada eta 70ko hamarkadan giro politikoa, giro soziala eta beste mila xehetasun agertzen dira, baita ere bere familiarekin daukan harremana eta hori guztia eta oso liburu konpletoa zentzu horretan ezagutzeko bera figura bezala, baina baita ere kontestu orokorrago baten barruan. Kontatzen dute, ez dakiz zehazkizne kontatzen duan, baina hitzaurrenen baten kontatzen dute, haina da ibizek igual, egon diala presioak aita santuak ez bisitatzeko Asata Shakur Kubaran joan behar zela eta ez bisitatzeko Asata Shakur edo ez agertzeko bere alde, egon dira oraindikan presioa handiak daude bere figura, aurkeztu nahi izan dute berriro bere figura monstro bat izango balitz bezala, ez da, autobiografia hau irakurrita, ikusten da, askotan gertatzen da ez, erabaki politiko batzuk edo gauzei buruz hitz egin behar da azkenean, eta gauza larriak ere gertatzen dira, eta hor badaude erantzuleak, eta ardudunak eta beste, baina, pixka bat, pertsonak monstro bezala jartzea, eta erabaki politiko batzuk hartu dituztela ez kontuan hartzea, nik uste dute ez dela gure buruari opa beharko geniokena, gizarte moduan. Liburuan Asata Shakur atxilotzen duten momentu horretan hasten da, eta gero atalez atal txandaka kontatzen du, esan dezagun, atxiloalditik aurrerako momentuak, eta gero bere haurtzarotik aurrerako momentuak. Kontatzen du, esan dezagun, bere bizi, nola iritsi dan atxiloaldiaren momentu horretaraino, eta gero atxiloalditik aurrera zein izan dan bere bizibidea, bere bizi modua, ihes egiten duen arte eta Kubara erbesteratzen den arte.